Gaurko musika zuzenean telebista saioan, balio dute kolektiboa ezagutuko dugu. Donostialdean sortutako musika ekimena da honakoa. Eta diskoak argitaratzeaz gain, kontzertuak, hitzaldia eta bestelako ekimenak ere antolatzen dituzte. Gaur, gurean, balio dute. Balio dute kolektiboa Donostialdean sortzen da 2019 urte inguruan. Musika taldeen arteko harremanak sendotu eta era kolektiboan eritzea dute asmo. Balio dute da kolektibo bat, azkenean 2019tik ingurutik hasi ginena. Lehenagotik egon ziren saiakera batzuk horrela gauza kolektiboak egiteko hemen bertan bakarreko etofe sortu zen, gero ez dok amaitu bezalako historian genuen kontzertu batzuekin eta horrela. Baina azkenean forma hartu zuen hori, 2019an, Pelaxen lehenengo diskoa kaleratu zenean, izan zen balio duten lehenengo erreferentzia hori. Eta ordutikan jende gehiago elkartu da kolektibora, eta azkenean zer da, lagun talde bat, elkarri laguntzeko, diskoa kaleratzeko eta pina pixka bat egiteko. Hasiera batean genituen Orkoban, Pelax, Bizisen lehenengo diskoa, hirugarren diskoa eta hori eta genitun, eta gero ere zabaldu da gehiago, talde gehiagorekin, karo. Beñatek esan duen bezala da, lagun talde bat elkarri laguntzeko, ez? Orduan, diska bat kaleratzeko orduan, beti daude zailtasunak, eta iten deguna da, gure artean elkar lagundu, laguntza hori eman. Filosofia bezala, ez dakagola estilo garbi bat edo ez gaude estilo batea lotuta, estilo desberdina azkau, baina egia da, danak dirala autoekoizpenak, gure aldetik ateatzen ditugunak, horregatik baita ere laguntza behar da. Eta bestetik, euskeraz dira danak, importantia da gutzako euskal kultura ere. Eta baita ere, genero ikuspegia ere garrantzitsua da eta kostatzen ari zaigu, baina egea pixkanaka hori ere lantzen. Bai, nik uste hasieratik normala den bezala gure artean, euskeraz sortzen ditugula kantuak, eta guretzako ere balio erantzi handi bat da horrela izatea. Ez dut uste dagoenik debekatuta beste hizkuntzaren batean sartzea, baina printzipioz euskeraz egiten ditugu kolektiboko lan guztiak. Bai, era natural batian ateatzen dalako, eta erabaki politiko bat ere bada, baina esan bezala naturalki ateatzen dan zerbait da. Aurretik beste talde batzuk ere izan ditugu eta badakigu zer dan bakarrik burrukan ibiltzea marearen kontra, baina beti daude gomendioak edo laguntza ekonomikoak izan daitezkenak ere bai, elkarren artean asko hobeto. Hori da, kontua da egon gerala, urte askotan zehar bakarrik gauzak egiten eta sentitu gerala pixka bakarrik, eta orain elkarrei laguntza emanez, nik uste askoz indartsua gerala eta askoz hobeto pasatzen dugula, oso hobeto. Balio dute hasi izan edian, Beñatek esan du, Pelax eta Fizisekin hasi izan, Koban ere zeon garai hortan, eta ondoren etorri dira Bizaldi, Raitz, Hilda, Minise, Muare, Neutroia eta Nakar. Ganera, 9 talde. Orain datozen diskuekin, 15 uste izango diala hemendik gutxia kaleratutako lanak. Talde bakoitzak aukeratzen du nola atea, ze formatotan. Batzuk nahiago dute disko CD bat atea eta kitxo, beste batzuk vinilua gustatzen zaie, askatasuna dakabalde hortatik. Ederra ditzake, danak viniloak eukitzeko aukera izatea ere, ez da erresa, baina bai, askatasun osoa. Bai, funtzionamendu aldetik, normalean, orain arte egin dugun bidea izan denez hasi berri bide bat, egin izan dugu talde bakoitzak atera beratu alduen bezala eta kolektibotik jaso laguntza behar duen, lan bakoitza behar duenaren arabera. Asmoa bai badaukagu aurrera begira, kolektiboak ere gehiago sartzea laguntza horretan, baina, hasi geran ez duela gutxi, bizkanak ari gara. Barne uste gordin
taldeen arteko babesa aipatzen dute musikariek, bakarri baino lagun artean hobe leloari segika. Balio dute.eus webgunean jaso daiteke kolektiboaren berri zabalagoa. Hasi berriagean taldeentzako, olako sare bat ematen digu, hainbat zuzeneko emateko bidea da, eta grabaketan ere hor daude, eta hainbat laguntza sumatu ditugu, ez? Eta oso babesare oso polita izan da, lehengo urten sartu ginen eta orain arte. Individualki gure bidea egiten dugu, baina gero ere gure babesa ematen diguten hainbat talde, ez? Kolektibo bezala ere, baina hainbat talde eta hainbat pertsona azken zinen hor babesten zaitu sareitxo bada eta horrek ere konfiantza ematen du eta aurrera egiteko segurtasun hori ematen du, Bakarrik baina hobeto lagun artean hori argi dago, eta egia da igual eszena ez dela mainstreama, baina holako pina moduko bat eginda beti da erresago iristea jende gehiagora, urrutiago, agian batek baitulako dela kontaktuak edo ze gomendio mota edo ze historia talde bati lagungarri egin zaizkionak edo elkarlanean batak besteari lagundu eta besteak gero bueltan lagundu eta ematen den emaitza da gehiagora iristea eta hortan gabiltza. Balio dute badu bere web orria eta bertan topatu itzazkezu disko guztiak salgai. Nahiko erresa da iristen diskoen salmentako estekera, beraz Balio dute.eus webgunean sartu eta bertan topatu dezakezute. Bestalde Bandcampen beti bezala erosi daitezke diskoak eta azkenik kontzertutan, urtean zehar ematen diren hainbat azoketan eta bestela ere inork kontaktu zuzenik baldin badauka taldeko inorekin, arazorik gabe kontaktatu eta disko bat salduko dugu. Irudi bat bidegi oetik ez ikeki, leku bat onbilan nabil baina nonden ez dakit, bide bat, etxe bat edo begirada bat, denak balio dit sortzeko bizi berri bat. Lagun bi ez dut nahi gehiagorik, goazen bakarrik egotera baina elkarrekin maite nauzu. Datozen asteetan zenbait lan argitaratuko dituzte. Hilda eta Ginger taldeen bigarren diskoak eta Muare eta Nakar taldeen debutekoak besteen artean. Hilda gure taldetik atea dugu EP berri bat, Basati izenakin. Momentuz kalean dago, lehengo hilabeten atea genuen. Eta urte bukaera arte ateako die Gingerren berria, Narras, diskoa, eta Nakarren berria ere, Loretan Laban. Muarek ere diskoa ateako do, urte bukaera baino lehen. Hurrengo urtean baita bi berri izango ditugu, Pelaxek esan gabe doa diskoa ateako do, eta Neutroiak Arriskoaren xarma. Hildaren disko berria bigarren diskoa izango zen, epe txiki bada, 4 abestikin. Eta pixkat lehengo urteko lehengo diskoko zuzenekoak eta emateko beharra izan genuen, handitzeko beharra izan genuen. Orduan, 4 abesti hauek sortu genituen eta grabatzeko irrikitak genuen. Orduan, grabatu ditugu eta hau izan da pixkat uzta hori, ez? Oso abesti berezi die eta pixkat zuzenekoari begira egindako abesti die eta oso pozik gaude. Aurten balio duteke urtero bezala Mukuru kolektiboakin elkarlanetuko dugu estanda eta Durango azokan izango gea.
urteko uzta dana erakusten, eta bueno, aurretikan egindako lanak ere erakusten. Eta bai, bertan egongo diren estan potenten artean erakusten ere badagola beste eszena bat, eta badirela hainbat talde haien musika egiten eta musika ona egiten. Aurrera begira, justu epe motzean, azaroak lauan Kutixik jaialdia izango dugu, eta bestalde gainontzeko urteari begira, diskoak ateratzen jarraitu, elkararteko babes hori ematen jarraitu, eta igual kolektibo bezala pixkanaka estabilidade moduko bat edo bilatu, estabilidade agian ekonomiko bat, etortzen diren proiektuak nolabait ekonomikoki ere laguntzeko, eta pixkanaka etorriko diren hainbat erronkei ere aurre egiteko. Azaroaren hasieran bi hitzordu prestatu dituzte Kutixik izenpean. Ostiral gauez Letaman gaztetxean izango da lehen emanaldia. Larun batean berriz, Intxaurrondo kulturretxean eta Lebukoski Aretoan izango da musika festa. Azaroaren lauean egingo dugun festa, lehengo urtetik datorren ekimen bat da. Lehengo urtean eukizun arrakasta ikusita, urten bigarren edizioa martxan jartzea pentsatu dugu. Eta martxan dago eta sarrerak salgai daude. Bai, azaroak laun egongo die hori, Nakar, Aira, Pelas, Tok eta Ginger aurten. Eta, gaina diskoa aurkeztu duten batzu daude, gure taldeko batzu dauden gaina barrun. Eta gu bintza gaudela baita haiek ikusteko gogokin. Iaz zan zerbait berrie, eta gu onginen gaina gonbidatuta, eta oso ondo pasatu genuen, gaina zeuden baldintzakin eta gauden oso gustoa, eta izan zen, bintzat esperientzia bat oso polite gutzako. Eta bintzat errepikatuko nuke, seguro, begik itxita. Baina aurten beste batzuk tokatzen dira, baina iazkoa oso ondo atea zala nik esan nuke bintzat. Lehen urtean bezala, etxeko taldeei garrantzia eman nahi diegu, eta horregatik aurten Ginger, Pelas eta Nakar holtzara ekarri nahi izan ditugu. Ginger sartu berri da balio duten, eta aukera eman diegu noski Intxaurrondon aritzeko Kutixik festibalean. Eta indarrakin datorren talde bada, eta oso pozik gaude gurean arituko delako gau honetan. Eta Nakar talde berria da, nahiko hasi berria, kontzertu gutxi ditu bere ibilbidean, baina ari da lortzen publiko pixkat eta ikusiko dugu festivalean zenbateraino ekarri ezaken jendea eta jendeari gustatuko zaion edo ez, edo zer. Aspaldiko partez, Pelas taldea gertoki gainean ikusteko aukera izango da. Balio dute kolektiboko taldeekin batera, Tok eta Aira taldeak gonbidatu dituzte afitxera. Badira, jada 2 urte edo, ez garela taularatzen, eta gogotxu, egia esan, kontzertu hontarako, Intxaurrondo bertan ere ensaiatzen dugu,
eta aukera polita gure lagunentzako eta kantu eder batzuk jotzeko. Aira, bueno, Peio Erramusperen proiektu personala, gero bandarekin jantzi duena. Peiorekin duela urte batzutatik harremana daukagu, musikari eta lagun bezala. Eta, bueno, beti da nik pentsatu izan dugu, nahiko genuke Peio Donostian jotzea, o guk antolatutako zerbaitetan edo. Eta holaxe proposatu genion eta ilusio handiz hartzen dugu bere etorrera hori. Eta TOK taldea, azken urte hauetan indartsu dabilen talde bada Euskal Herriko estenan, eta ez ditut ikusi zuzenean, beraz gogotsu ikusteko Intxaurrondon, eta ikusteko, aber ze showa montatzuten. Guretzat behintzat izan zen esperientzia berri bat eta gu ere azaleratzeko pixka bat, eta baita pentsatzen dut talde hauentzako ere bai izango dela beraien aukera bat, Donostin baita leku txukun baten jotzeko, disfrutatzeko asko batez ere, eta bereien aurpegia pixkat emateko, eta bereien musika erakusteko, eta besteok ere disfrutatzeko batez ere. Kutixik bai hori da izenak esaten duna hori beha, ez? Dira gaina taldeek pixkatola burukin nola aukeratuak, ez? Pixkat jaialdi hortan euteko, eta sarrerak eskuratu daitezke Balio Duteren web orriaren bitartez, 15 eurotan, eta bestela bertan ere 18 eurotan aukera dago eta erosteko. Azaroak 4eko kontzertuen ondoren, hemen Bukauskin, Lamia Mari eta Telmo Trenor DJak arituko dira, musika jartzen eta festari amaiera ematen. Bagenekan gogoa, asteburua nolabait borobiltzeko, eta otu zitzaigun azaroaren 3an, aurreko egunean, Letaman gaztetxean beste kontzertu sorta bat antolatzeko. Kasu honetan datoz Txuleria Joder, Kotoi eta 6 Sega taldeak, eta 3 talde horiek arituko dira gaztetxean, eta sarrera bertan eskuratu ahalko da, atean bertan, eta espero dugu jendea animatzea ere bai. Intxaurrondon gustatzen zaigu kontzertuak egitea, aretoa beharra delako, baina zerbait txikiagoa eta aldi berean gertutasun handiagokoa eta egiteko gogoa ere bagenekan, eta horrela atera da aukera, eta uste dugu txikiagoa izateagatik ez dela izango inportantzi gutxiagokoa edo.